bezpean. Orduan, hauxe bera ikusten diogu euskarari eta korrikari, ezta? Aurtengoan heldu hitza aukeratu da lerotzat, eta heldu hitz hori, baina heldu serien, ezta? 5 puntutan laburtuko dugu. Alde batetik dugu, heldu herriari. Euskararen herria, Euskal Herria delako. Bigarren izango genuke edo izango dugu hitzari, heldu hitzari, Euskaldunok badakigulako hitzen batea konpromisoa adieraztea dela, ez da, konpromisoa, norbanakoena, zein kolektiboena. Hirugarrena izango dugu heldu elkarlanari, eta lehen aipatu dudan bezala, Foslagoako estalatita horiek bezala, Euskarak aurrera egingo badu elkarlana beharrezkoa dugu duelako, badakigu ez da, milaka adibide ditugu horrenak, bai herrian, zein dugu. Hurrengoa izango dugu heldu euskarari, bera delako, euskara delako gure nortasunagiria, eta nortasunagiria erabili behar dugulako. Eta azken puntua, heldu lekukoari, badakizue korrikalduen iturrik esan ulertiona dela lekukoa, ez da? Orduan, ia urten ere, milaka eta milaka geran, lekuko hori heltzen diogunak, ez da? Korrika guztiak badakizue izaten dutela euren omenduak edo aurtengoan erabaki da euskal emakumea izatean, omendua, euskal emakumea orokorrean. Orduan, oso zaila da, aurpegi bakarra edo adieraztea, edo aurpegi bakarrak adieraztea edo, bai, pixka bat adierazgarri izan da euskal emakume guztiena. Guk, Elgoibarren nahi izan dugu pixka bat, honen nagusia bintza da alde batetik. Euskal emakumeak batez ere izan duen, eta espero dezagun izango duen, batxak izunak ere, jakina. Baina euskal emakumeak izan duen garrantzia euskal kulturari eta euskarari eusteko. Batez ere transmisioan eta ez da, badaki dudanok garairi zailenetan ere, etxeetan eta gorde izan dela eta ama edo emakumea izan dela batez ere horri utzi diona. Orduan guk pizka bat nahi izan dugu, ideia hau Elgoibarren nolabait, aurpegi batekin edo plazaratuta hau ima dugu. Inbak azalduko dugu bera euskal berria da, orduan azalduko dugu pizka bat bere transmisio horretan nola bizi izan duen, nola bizi duen gaur egun ere, eta azalduko dugu horrela bintzetan bere esperientzia edo mundu horretan. Bueno, aldean den hori, naiz, eta momentu honetan euskaltegian euskera ikasten dihardut. Zergatik, ondo ez dudalako hitz egiten, eta hobetu nahi dudelako nire euskara maila, ez da? Hasteko nire gurasuak erdalduna dira. Horrek esan nahi du, beti, erderaz, gaztelaniaz hitz egin dudala, ez? Txikixan nintzenian, las públicas de dicho eskolara uten nintzen, eta antzen dana zan erderaz, gaztelaniaz. Garai horretan, nire kuadrillako jendia, ia danak euskalduna ziren. Eta klumor kaikukua ginenez, askotan juten ginen mendira, eta mendira juten ginenean, abesten genituen hemengo abestiak, dana euskeraz. Baina nik ikasi nituen abestiak euskeraz, baina ez nituen ulertzen. Orduan, lagun bati izan behar ginen, mesedez, itzali abestiak jakin nahi du zer esan nahi duen, jakitzeko zer esaten dudan. Orduan, jakin mina sartu zitzaidan, ez? Eta ikasteko goguak, momentu horretez, ikasteko jakin mina, ez? Nera bezaroan, mekanikara joan nintzen, eta egitera, eta antze ere, dana gaztelania zen. Euskeraz geneukan aukerakoa, ez? Baina, aukerakoa zenez, 16 urtekin, zenbat eta gutxiago, ikasi hobeto. Orduan, nik ez nuen hartu euskera ikasteko. Ja, jakin mina pasatu zitzaidan, momentu horretan. Ikasketak amaitu nituenean, erabaki nuen euskera ikastia, egon nintzen pare bat urte euskera ikasten, baina gero, alde batetik aspertu izan nintzen, eta beste aldetikan, lanari ekin nion, orduan laga nion euskera ikasketari. Denbora pasau zen, eta hirian ere nire alaba etorri zen. Baina ezin nuen berarekin euskaraz hitz egiten. Ni nahi nuen berarekin hitz egitea, baina ezin nuen. Orduan, bera ikastolan hasi zenian 3 urtekin, plaza txiki zen ikastolako aurrezkuntza, eta aeka
euskaltegia antze zegoen. Orduan, arratzaldian zeukan ordutegi bera hartu nuen ni euskara ikasteko. Eta bera, ikastolatik entetzen zenean, etortzen zen ikastolara, euskaltegira, nire ikasgelara, nire bila. Gogoratzen zara, nire bila batzuta. Eta, nintzen urte batzuk euskara ikasten, eta, nire helburua, gutxi goera era, nukan helburua garai hortan, bete nuenean, laga nion euskara ikaskeretari ere, nire helburua zen, hitz egitea, defenditzeko moduan, eta nire erabaki hitz egitea, eta ikastolako etxeko lana ekartzen zitzuenean nahi nion laguntxia, ez? Eta lagundu ipuina berari euskaraz kontatzea. Orduan, jendearekin gutxi gora lortu nuenean hitz egitea, lagun. Hala ere, euskaraz jarraitzu nuen hitz egiten, edozeinekin, lotxari gabe, porque bestela, ez duzu ikasten, hori horrela da. Eta holan egon naiz, 8 urte edo 9 urte euskara ikasi gabe. Orain dela 4 urte nire semia jaio zen Jokin, eta garbi neukan, jaio zenetik beti berarekin euskaraz hitz egin du. Eta garbi neukan bere hizkuntzaren ama euskaraz izan dadila, ez? Orduan, beti berarekin euskaraz egin du. Eta, klaro, nire gurasoak euskaraz ez dakitenez, arazoa sortu zen, klaro, Jokin dana euskaraz, nire gurasoak dana erderaz. Klaro, batez ere nire ama azaratzen zen, nirekin, baina hitz egin jozu, umiari erderaz ere, ikasteko, eta esaten nion ama. Orain, ezin da, momentu honetan, hitz egin behar dio dana, umiari euskaraz. Bata bestia, nire goretan, ezta? Lasai, lehen hizkuntza izango da euskaraz, baina gero izango da erderaz. Pazientzia auki eta denborakin zurekin hitz egingo du. Eta, orain ja, hasi du erderaz hitz egiten. Poliki, esaten du, gusta mucho mi eta horrela, baina, nire amari berotzen dio dana, baina bere lehen hizkuntza izan da euskara, ni nahi nuena. Eta lortu du, lortzia kriston poza eman dit, benetan, eta, nire seme alabakin euskaraz hitz egitea kriston poza, gogorra izan da, esfuerzo handia izan da, baina merezi izan du. Orduan, hemendik dei egin nahi diet, ez dakien jendeari, pauso hori eman dezan, merezi duelako.